Jangoikoaren aurrean apalik, eusko lur gainean zutunik, azabearen gomutaz, Gernikako zuaizpian, nere agindu ondo betetzia zindagit. Agirre lehendakaria itzal handiko gaizona izan zen. Pertsona, politikoki abertzale peto-petoa, eta demokrata ikaragarri handi bat izan zen. Eta gero berak egindako lana ikaragarri izan zen, zetako geure herria, Euskadi, Euskal Herria, Baskonia, berdin digu, geure herria azken batean munduko plazan ipinteko, geure kultura, euskal kultura munduko plazan ipinteko, geure hizkuntza euskara munduko plazan ipinteko. Egia baita geure herria ez daulako munduko plazan, ez daulako munduko agendan. Agirre lehendakaria zentro horretan, helburu berberaekin jarraiten dugu lan egiten. Geure herria, geure kultura eta geure hizkuntza munduko plazan kokatzeko. Jose Antonio Agirre Lekubek gaur duela 81 urte hartu zuen herri honen gidaritza. Ordu hartan, 31 urte baino ez zituen, baina hori etzen oztopo izan lehendakariarentzat. Hasieratik erakutsi zuen ideiak eta balioak argi zituen liderra zela, lider karismatiko jeltzalea. Lehendakariaren figuraren baliorik garrantzitsuenak azpimarratu beharko bagenitu, esango genuke oro har, abertzalea, humanista eta demokrata zela. Nazioarteko ikuspegia zuen abertzalea zen, hain zuzen ere. Herri hau eta bertako herritarrak maite zituen, eta Euskadi munduko plazan jartzea zuen helburu. Gainerako estatuen pare eta inoren mende izan gabe, ez gehiago eta ez gutxiago. Halaber, justizia sozialean sinesten zuen humanista zen, pertsona bere jardun politikoaren erdigunean kokatzen baitzuen, guztientzako bizi kalitate duinak bermatzen saiatuz. Eta azkenik, demokraziaren eta bakearen alde egindako lana nabarmendu beharko lirateke. Gerra eta diktadura garaian ere, bide demokratiko eta baketsuen alde egin zuelako. Agirreren ereduak zeresan handia du oraindik ere burujabetzaren, bakearen eta Euskadi Europan kokatzearen erronketan. Hil zenetik 5 hamarkada igaro dira, baina lehendakariaren ondareak bizi-bizirik dira. Agirreren balioak eredugarri ez ezik, herri honen eta bertako herritarron izaeraren isla dira. Batasuna batez ere euskararen bidez, ona hemen gure batzar ontatik atera daikegun xede bikainena. Izan ziren Jose Antonio Agirre Lekuberen ezaugarri nagusia. Alde batetik giza eskubideen babesa, beti ere gure nazio askatasunaren helburuekin batera, eta beste aldetik bere momentuan, Europar mugimenduen hastapenen momentuan, bera sortu zuen beste batzuen artean olako mugimendua, eta baita ere lotu zuen Euskal Herriko giza eskubideekin eta Euskal Herriko eskubide historikoekin. Beraz, bai Eusko Alderdi Jeltzalean eta bai Euskal Herri osoan utzi zuen izugarrizko ondarea. Bizitzan, orokorrean eta bereziki alderdi barruan jarraitzea merezi duen eredua da niretzat Jose Antonio Agirre. Hitzezkoa eta hitzekoa. Bi gauza azpimarratuko nituzke. Bat, munduari begira zeukan ikuspegia. Nik uste abertzaletasunari eman zio da ikuspegi hori. Ikuspegi erekia. Neurri handi batean, segurazki bizi izan zituen zirkunstantziak behartuta, ez? Baina munduan kokatu zuen bere burua eta hori nik uste importantea da, baita abertzale bezala. Eta bigarrena pertsona da. Gaur egun badirudi horrek ez dauka dalako garrantzia handirik, eta nik uste bizi dugun egoeraren arrazoia neurri handi batean hori da, baina pertsona batek esaten duenaren eta sinesten duenaren eta gero egiten duenaren arteko erlazioa niretzako ezinbestekoa da. Nik ez dut ulertzen. Gauza bat pentsatzea esatea eta gero bizitza pertsonadean beste modu batetara jardutea. Eta niretzako Agirre lehendakaria
bai da bi horien arteko koherentziaren eredu, argia gainera. Esaten zuena, defendatzen zuena, sinisten zuena eta gero bere bizitzan egiten zuena erabat koherenteak zirelako. Eta hori da, gaur egun, nire ustez, oso importantea izan beharko duken badio. Agirre lehendakaria erreferente instituzional gorena izateaz aparte benetako abertzalea eta demokrata izan zen. Berak eztabaida, elkarrizketa, bide politikoak sutsuki defendatu zituen, herriarentzat aritu zen, herriarengatik bizitza emateko prest eta euskaldunontzat autodeterminazio eskubidea bera ere aldarrikatu zuena. Gure herriaren berezko baloreak ditugun zintzotasuna, leialtasuna, errespetua, elkarrizketa guzti hori guztiz barneratua zituen eta bere bizitzaren ardatza izan ziren bere ekinean. Agirre izan zen Euskadiren askatasunaren kausa eraman zuen lehendakari jeltzalea. Danok gogoratzen dugu Gernikan alkate martxan gure herriaren autodeterminazio eskubidea aldarrikatuz, baita ere Donostian, independente izateko eskubidea nola aldarrikatzen zuen eta jendea txaloka, baita ere Lizarrako estatutua goraipatuz, eta gerra lertu zenean, erbestean gure herriaren eta beste herrien askatasunerako eskubidea eta justizia nola eskatzen zituen eta beti Frankoren diktadura nola gaitzesten zuen. Oso gaurkoa dugu bere diskursoa eta berak esaten zuena, izan ere Euskadi askatzeko berak esaten zuenak erabat balio digu gaur. Erabakitzeko eskubidea, abertzaleen batasuna, euskera, bakebideak, beti bakebideak, eta bide horri ekin behar diegu. Jose Antonio Agirre lehen lehendakari, eskainia bizia berriari, zarreta berriaren bitartekoari, urte luze zailetan euskaldunen kabi, euskotar gizadi, haren zerbitzari, milaka gudari, ausarten gidari, zuri esker bizi da gaurko Euskadi. Eskuindarra etzinen ez ezkertiarra, demokrata baizik ez da euskotarra. Balioa ziren zuretzat iparra, Gernikako arbolaren enborran zuztarra, gerraren oldarra, gelditzeko garra, demokrazi zarra, babestu beharra, askatasuna baitzen asmo bakarra. Defendatu zenuen gure aberria, isuriz bai odola bai izerdia. Gero probatu zenun urrun deserria, dena galdu duenak duen egarria, baina aldarria ez dago elbarria, gazte
berreskuratuko nuken baloretako bat batasunarena izango litzateke. Ze beak lortuzuna izan zen, desberdinen arteko gobernu bat osatzea printzipio demokratiko batzuk babesteko, eta ematen du gaur egun ideologia desberdinen arteko uztarketa hori ez dela posible. Herriko demokraziaren aita, ez? Demokrata, abertzalea, euskera maite zuena, eta bere gainetik gizartearen ona nahi izan zuen hori. Bera da gure bidea, bera izan da gure aurrekarien bidea, eta bera da gaurko etorkizuna ere. Agirre lehendakaria demokrata da zen, eta demokrata bezala oso argi zuen alderdiaren eta bere gobernuaren ekintza eta proiektu politikoek gauza guztien gainetik pertsonaren oinarrizko eskubideak eta pertsonaren duintasuna errespetatu eta babestu behar zituztela. Agirre lehendakariak askatasuna, bakea eta justiziaren alde borrokatu zuen beti, eta gainera, gure herriaren autodeterminazio eskubidearen aldarrikapena egiten lehena izan zen. Agirre lehendakariak transmititu dugun balorerik nagusiena humanismoa da. Pertsona jartzen baditugu zentruan. Berdin izanik, zen badiru duten, ze klase sozialetakoa diren. Denok euskalduna gara, eta herri bat osatzen dugu. Agirre lehendakariaren izaera, gaur egun gure herriak duen nortasunaren eragile garrantzitsuenetariko bat izan da. Ze izango gineke 2017an Eusko Jaurlaritzai gabe. Ezkerra lehendakaria Agirre, horregatik apostu intzula eta Eusko Gobernu bat osauzula 1996. Gaur egun ezautzen deun autogobernue, bai Jaurlaritza, bai Ertzaintza eta abar luze bat, elitzeke posible izango Agirre eta bere taldeek estatutue aurrea eman izan ez balu. Eta guretzat, gazteontzat eta baita ondorengoentzat ere, oraindikan gure etorkizuneko helburu eta bidea erakutsi digun hori. Agirre lehendakaria euskal erakundeen eta estatu egituren arima da, funtsezkoak eguneroko herrigintza eta nazio eraikuntzari begira. Eskerrik asko lehendakari. Zeuen lana etorkizunari begira da klabea. Implikatu egin behar duzue gero eta gehiago eraikitzeko, ez gure herria, azken batean ja ez da izango geure herria baizik eta zeuen herria. Osea, zeuen implikazioa ezinbestekoa da, etorkizunean askatasun osoz gure etorkizuna erabakiteko eta nola ez geure herriak bukatzeko. Animo!